Atzo esan zenuna bete egin da, Nafarroko itzulia inorrena ez da, finisher taldearena baizik bada. Bai, hori da, talde osokoa. Lan ikaragarria egin dute eta hasierako helburua bete dugu. Noiztikan pentsatu duzu gaurkoa erraza izango zela? Ze, bueno, ibilbidea bat zegoen, baina agian ja pentsatzen zenutela iaz, Unai ez bazen, zu ez bazinen, Cesar ere bazegoela, lasetasun hori, baina momentu batean ja etapan sumatu da, ja hau jain da dakate. Bueno, ez da erraza izan, Ze azkenen, iesaldian oso jende hona zegoen, oso azkar jundiela, eta esan duana, taldekiak lan ikaragarria egin dute, eta azkenean helburua lortu. Iturzaetan gora, hemen azkeneko mendate honetan gora, erasoak egon dira, baina gehien bat etaparako. Supongo, malda gorrak baziren ere, eta zuk, hor, maiot gorria galdu ezun arren, lasetasun hori bazen ekaten, etxean geratzen zala Nafarroko itzulia. Bai, hori da, hasieratik hanka oso onak nitun, baina Unaik baita ere, eta indartsuena izan da, eta bakarrik zori egin du behar da. Dara bikain joan da, falta izan zaizun gauza bakarra, arbizuko tarteko helmuga irabaztea izan da,